hasten dire ikuia, bino bikin batin izanen da. Izan nahi du gure historioak. Historia eta historio. Letra handiz eta letra txikiz idatziak. Biak nahasiak. Atxerekin eta atxerikan gabe berdin. Atxeak handien konplikatzeko bertzen manietako bat baino baita. Denborarekin, ulertuko duzuela erranen dizuete txikiei. Bino ez dire konturatzen, ulertzen duzuenerako txiki izateari duzia izanen diozuela. Eta txikia izatea gauza handia da. Guretzat beraz, historia eta historia gauza bera izanen da. Sagarra eta sagarroia berdintxo diren izan da. Zer dire bada sagarroia? Horratza pila bat sartua duten sagarrak ez bertzerik da. Bide bat zer, karretera buruzten. Sagarroiak sagar oia izanagatik ez diolako sagar izateari uzten. Ikasle oiak ikasleari uzten ez dio bezala. Bikin batin, zuekin batin egin nahi dugun bidin beraz, imagina ezagun, aspaldian sagarroi bat, kopa ekaiko harrietako inguruetan. Eta bertan, jendik sagarroiaren horratzak hartu, eta horratz horiekin harriak zulatuko zituztela. Ez dakigu, zuloetatik sagarretan bezala harrak ibiliko ziren edo ez. Bino, jendia baiari beharko zen, mendiari, ogiari bezala, mamia deitzen. Eta mami horrekin eginen zuten, burnia. Imaginatzen hasita, imaginatzen aldugu, etzela isa izanen, mendiari ustutakoa herrira ekartzea. Bizkar gainen, burditan, karrobidetan burnia. Ibilbide bat beti, hasten da behin batin, denak handia iruindu, txikia izakin. Bino trabak traba nahi, bada bikin bat nondik ta nora goazen, bihar dugu jakin. Bikin batin, zuekin batin egin nahi dugun bidin, badakigu historio ederrenetan ere dena ez dela inpolita. Dena ezin dela izan ainalaia. Burniarekin iken aldi delako kolumbiok, txirristak eta jorterik, bino baita ezpatak eta katik. Eta karrobidea izaten altzen lekuan egin nahi izan zuten karretera. Eta katez loturik ekarri zuten hain bertze jende. Hurbiletik. Ez hain hurbiletik, urrutxitikia denak. Eta urrutxitik bino ez dira ditzen gaur egun garai bateko trompeta soinuak. Bino sumatzen aldugu, lanin aritutako hien gosea, hotza, mespretsua eta nekea. Eta agian, historietan ere dena ezin delako izan, hain tristea, esklaboetako batek baserriren baten jasotako katilukada esnea. Bikin batin kate, mailu eta burdin soinuekin indako bidin. Paseo ederrak ematen dire gerora oinez, kotxin edo bizikletin. Aspaldiko soinuk oraingo toinuk direlako mendietan marrazten den bide batin. Bino, pentsatzen duen jende artistarik badagoenez beti, norbati, bidin erdin,
Deskantsurako leku bat egitea gogotuko zitzaion. Paseorik ederrenetan ere jendia nekatzen delakoz. Eta aterpia egiteko lurrin sartuko zun kaiku handi bat. Igual, jakin entzun, nahiko hurbil sator mukuru erraldoi bat badela. Gudarako trompeta soinu garaian aberastasunen defentsarako eginagatik. Abereen babeserako baliatzen dena. Ekaitzi gogorrenetan, han bildutako ardien esnikin beteko zuten kaikua. Eta igual, zergaitik ez, karreteran lanin aritutakoen katilukadekin, eta inbertze amaren bularrek emandagoarekin. Bikin bat egiteko bular goxoaren heldu ninian nola bi aldiz nizaren ene Mendirik mamia kenduta lortzen zuten harria eta burnila. Eta kaikun ez niri harria edo burnila sartuta lortzen zuten mamila. Kaiatua. Bai, deskantxo hartzen da tripa beteta bai. Bino, mamia bezain importantea da egotea garbia. Horregatik jarriko zuten ondoan harrizko labadora bat. Bino labadorak xaboia behar du. Kaikuan, kaiatua gordetzen den bezala, gordetzen zuten bidoietan xaboia. Jabones lagarto. Muskerrek, sugantilei bezala, txukun eta itxuroso azaltzea gustatu izan zaielako beti. Ez dute alferrik basatzen hainbertze ordu eguzkitan. Jabones lagartoko nagusia zen Izarriturri jaunak, ez bikin batin, 3 lagunekin baizik. 3 lagunekin elkartu eta xaboiarentzako bidoiak bidean beti ekarri. Eta erreka bazterrin, bidoi hauek eraldatzeko fabrika jarri zuen martxa. Eta horrela, Biurrana errekaren inguruetan, metalezko enborrak hasi ziren pilatzen. Mendietan, arbolenak bezala. Arbolenak bizala ez! Gehigo, hau nintzez ere gehigo! Eta inbertze enbor pilatzeko jendik etorri beharko zuen kanpotik. Urbiletik, ez zain urbiletik, urrutitik, agitzurrutitik. Eta dena ez den ezain polita, dena ezin denez izan hain alaia, hainbertze jende bapatin tokitxikin elkartzik, zaitasunak ekarriko zitun berekin. Hauzak egin, pilatu, eta saltzia importantia denin jendik ez du lako zainbertze inporta. Eta denak tokikatik egonagatik ezin izanen ziren solastu denak elkarrekin. Eta elkartuko ziren batzuk alde batin, bertzik, bertzin, eta bertze batzuk ez batin eta ez bertzin. Denborarekin ikasiko zuten arte, zein importantia den gutxi batzutan solastia. Eta uniztan abitzia. Denak egoteko elkarrekin, igual ez denak solasia, binixile bentin.
Bikin batin, hain mertze jendekin, itxik egin beharko zituzten balkoi ederrekin. Lorek, balkoi ederrak behar dituztelako. Eta hor abiko ziren arrotzak eta errementariak kinkikanka balkoiak egin eta egin. Ipuinetakuk, Patxi bezala, eta historiotakuk, Pedro bezala. Eta balkoi guztik bukatzen, eginen zuten musikagintzako kiosko aritzeko jendia plazan dantzan. Dena ez delako lana beti. Eta asmatuko zituzten bestak eta feri. Eta ferietako azindak lotzeko plazako paretan sartuko zuten inoizko orratzi luzina. Ez zuten imaginatuko orratzi izugarri hori bere garaian aiako harritako ingurutan ezagututako sagarroiaren azela. Han gelditu zenez, karreterarikan guruztu bihar izan ez zuenez, luze bizitu baitzen sagarroiura. Egia erran, pertsonak ez du inoiz pentsatzen bera bino txikiagoa izautu duna, bera bino handiagoa izatera llegatzen aldenik. Eta txikia izatea gauza handia da, bino handia izatea ere bai. Bikin batin, biak batin, txikia eta ondila. Txikia bezain handia izan nintzen, trenaren izotera. Batzutan, jendia aspertzen delako beti toki beti. Eta etorriko ziren berriak, eta joan entziren zarrak. Eta joan entziren berriak, eta itzuli zarrak. Trenak, etarriko zituen maletak, ilusioak, limoiak eta penak. Eta eramen zituen zapatak, agurrak, intxaurrak eta oroimenak. Jendia ekarriz eta pertsonak eramanez. Trena bera joan arte. Trenak ere etorri bezala joaten direlako. Esklaboak ekarri eta eraman zituztelako. Esnea mamitu bezala berriz ere urtzen delako. Lanorduak pasatzen direlako, pasatzen diren bezala bizitzak, pertsonak. Jendea etorri eta joaten delako. Eta irauten du hizkuntzak. Iraunen du hizkuntzak baldin badago bizirik. Bizirik mingainin, burun, bihotzin. Bihotzarena gauza kuriosua da. Txiki-txikitan, inguruko handi guziek hainbertzetan bihotza deitu eta bihotzak gu garela pentsatzen dugu. Gero, gelako lagunekin elkartu eta bihotzak marrazten hasten gara. Norkuk diren ongi ez dakigula. Sagarra pizalkua, txikitan orratzak iltzatu gabe orainik. Edo tximeleta bat, antena eta bururikan gabe. Egunen batin itxin oioz topa paratzen dute bazkaritan, eta erraten digute igerin ikusten dugun kaoz marroi txiki hori, kaoz marroi hori oioaren bihotza dela. Amak edo aiak jaten dutena, umik ez normali. Eta azkenerako, lagunen baten gurasu karategia batin badute, horre etortzen da arro laguna klasera aretxe baten bihotzarekin. Bihotz mota desberdina unitz daudelakoz.
Maitatzeko modu desberdin haunitz dauden bizarra. Maitasun desberdinak eta bide desberdinak. Bidik aukeratzerako, maitasunak bino kasualidade eta zirkustantziek izaten dute eragina izan. Bide bat edo bertze aukeratzean, maitasun bera dago oinarrian. Handien txikien ganako maitasuna. Edo horrela behar duke behintzat. Txikiak handitan gu bino pertsona horik izatea nahi dugulako, historio hobeekin. Dena beti hain polita izatea ezinezkoa bada ere, tristurek ahalik eta lekurik txikiena izatea. Eta maitatzeko ez da gauza handirik behar. Lau esku, lau begi, lau belarri, bi sudur, bi eztain, bi mingain, bi bihotz. Bi bihotz izaten aldirela, bi marrubi, bi tomate, bi gaztaina, edo itxaurrondo baten bi osto. Biak elkarrekin, biak batin, izan nahi dutelakoz, bikin batin, bazelakoz, behin batin. Komunikazio taldea lanean hasian zintik, ikastolako batzordeari jarri ziguten lana. Bertan ja pixkot finkatu behar genuen zein zen helburu zehatza, zer zen nahi genuna lortu Nafarroa Oinezekin. Hasieran ematen du nahi deguna dela, hori bigarren eraikin bat, leku falta dugulako, espazio arazoak, baina hortaz haratago zer nahi genuen edo, ze helburu geneuzkan. Eta orduan bertan ateri ziren, auzolanean egiten dugulan eta auzolanarekin beste handi hori egin nahi genula, euskaraz eta bertako euskara bultzatzeko. Eta pixkot ideia horiekin belaunaldi ezberdinen arteko lotura eta lanean denak elkarrekin jartzea. Pixkot hortik komunikaziora iritsi zitzaigun ideia orokorra eta hortik lelora iritsi behar ginen. Lehenbiziko izan zen denak bildu eta ideiak botatzea eta kanpotikan etorri zitzaizkigun idea batzuk ere aipatzea eta hogin guzien artean bide bat topatzea. Azkenean zen ikastolako batzordeak olako filosofia bat jarri zuen, zertarako egiten den Nafarroa Oinez, helburu ditun, belaunaldi arteko lotura, auzolana, olako filosofia orokor batetikan, azkenean esaldi zehatz batera eta esaldi baino gehiago kasi kontzeptu batera mugatzea zen, orduan zailtasun horretan botatzen ziren egiateko batzutan harrikada batzuk ere bai, eta azkenean ni uste galitu zela pixkot nahiko garbi, bai komunikazio eta bai grafismokoen artean, bi zela pixkot hitz giltzarria, ez? Batez ere, hori, errandudan bezala, bigarren eraikin bat egin nahi delako ikastolaren ondoan, Nafarroa Oinez bigarren aldiz eginen delako lesakan, eta gero importantea iruditzen zidegun, bigarren belaunaldia ikastolan, hasierako ikasle izandako hoien seme-alabak dauzkagu orain ikasle moduan, eta
hor badelako bigarren belaunaldi bat. Horiek denak bi horiek nolapet ere bat egiten dutela ikusi nuen, ez? Bi eraikin ikastola bakarrean izanen dira, bigarren Nafarroainez ere helburu bera izanen da. Biren arteko komunikazioa ere euskara erabiltzeko da gure kasuan, hizkuntza bakarra. Orduan hortik, bi bat, bikin bat, biz bat, hor hasi ginen ideia desberdinak biltzen. Pixkot musean erabiltzen den hitz joko hori, batzuk biz bat egin erraten dute, bertze batzuk bikin bat egin, bikin batin, bikin batin, horri ginen gustora joko guzi horiekin. Eta azkenin erabaki genuen denen artin, iruditzen zitzaigun bikin batin zela musikalidadea edo sonoridade aldetik ere politxena edo gehien gustatzen zitzaiguna. Badakigu gramatikalki edo idazteko orduan bikin batein laburtura bat dela, ez dela zuzen idatzia. Aldi berean, holako joku bat egin nahi genuen, gure atatxi amatxi eta bigatatxi amatxi eta aspaldiko belaunaldietatik gure gana euskara ailegatu baldin bada, ez da idatziz ailegatu baizik eta ahozko tradizio horrekin, sukalde xokoko transmisio horrekin. Eta pixko bat alfabetatu gabeko belaunaldi horieri, lehengo belaunaldi horieri, pixko bat jokua ematea edo beraien omenaldi txiki bat izanen zen, ez? Eta gero gaztei ere beste keinutxo bat eginez, gaur egun bai WhatsAppean edo sare sozialetan egiten diren laburdure, dena laburtzeko joera hori, hemen ere biltzen genuen. Hasieratik hori hartu genuen leloa eta ematen zunez bi eta horrekin bueltak hasi ginela, ez? Hasi ginen gure nolabait obsesionatzen bi horrekin eta saiatzen nolabaiteko zentzu ematen logotipo bihurtzen, ez? Aukera diferentik egon ziren, alde batetik bai hartu genuen simbolikoki uste du genulako ikastolantza garrantzitsua zela arbola, ez? Intxaurrondua, orduan hasi ginen horrere pixkoa bueltaka, alare imaginatu genuen hasieran arbol baten irudia eta ditu zitzaigun nahiko tipikoa edo eta orduan buelta batzuk ematen hasi ginen eta elkartu genuen hori txikitan ikastolan denak iten genituen kolaxo horiekin, ez? Hartzen zen genitula ostoiek eta jartzen genitula bat bertzen gainen eta bar. Eta pixkot hortik tiraka saietu ginen nolabait logotipo hortara. Ikastola eta arbolakin dugun lotura hori ez genuen nahi izatea ere gauza bat hitz evidentia, orduan erabaki dugu sartu logun bertze modu batera. Ibili dugu pixkot intxaurrondoan ostoan testura, emateko logo horreri ere bertze izate bat, ez? Mila harrikada egon ziren bidetik, ez, nola bat errateko, horien tartin bai garrantzitsua, adibidez, benen diagrama ikastolan ere egiten genuen hori, bi zirkula hartuta erdin sortzen den elkargune hori edo indargune hori, ez? Hori irudikatzen du logotipoak, bi ostoak elkartzen diren iruki hori izanen zen indargune hori. Letra tipua irantzu komentatu duen bezala, logoa ere dago osatua collage antzeko batin oinarritua eta nahi genuen pixkot eskuzko traza horiek edo mantendu eta nahi genuen egin tipografia bat izatea pixkot eskuz egina edo organikoa edo ez hain tipografia zuzen horiek eta hola ibiliz. Orduan erabaki genuen ibiltzea leloa jartzeko eskuz egintako tipografia bat. Bai argi genuen nahi genuela kolore berexi bat eta ibili ginen begira berzein izaten altzen kolore hori eta berriro ere bi horrekin bueltaka Eloieri haunitu gustatzen daizke bizikletak eta aipatuzun bi antxin gaia, nik ez nekila zertzen, baina omen da bizikleta modelo bat edo etxe bat. Eta bizikleta guzik iten ditula mint kolorean, edo menta kolore hortan, eta niri pertsonalki pila gustatzen zait kolore hori, orduan hasi ginen horrekin probak egiten eta gustatu zitzaigun, ez? Izan da hitz polita prozesua, ze azkenin bilugara grafismo taldin 3 pertsona, 3 ikasle hori ikastolako, eta 3en elkarlanan emaitza izan da logoaz, elkartu ginen hemen lokalin, eta batzuk idea bat, bertzia, azkenin osatu dugu 3en artin logoa, orduan badu bakoitzan zati bat erraten aldugu. Tuntzen, gabigarrenean, liburun mordoa bizkarrean.
Arratsaldeon eta ongi etorri. Hemen da Nafarro Oinez. Zer urruntz ikusten zen, horitzen zaten? Baina hemen da, Nafarro Oinez 2017 ailegatuta dagoeneko bai eguna ez, badakit eguna ez dela ailegatu. Baina Nafarro Oinez ez da egun bateko kontua ez da, dagoeneko honezkero konturatuko zineten ez. Lehesakako Tantiru Mairu ikastolak hartu du lekukua, Iruñan egin zen aurkezpen ofiziala, baina badakizu haiek urra handiak dire, Iruñakoak ez da. Eta ikastolari erreka txikietan igeri egitea gustatu izan zaio beti. Bai ikastolari eta bai lesakarrari. Eta horrexegatik erabaki dugu herrian ere egitea, gure aurkezpen partikularra. Eta ikusi duzue, toberaren soinuekin hasi dugu gaurkoa, eta simbologia lehitzen onak baldin bazarete konturatuko zineten honezkero, jardueretakoek, urte osorako prestatu duten eskaintza memoria egitearekin ertxiki lotuta dagoela. Belaunaldien arteko transmisioa, ikastolaren sorrerako baldintzaiek, sormenaren garrantzia, orain arteko bidea eta hemendik aitzinerakoa. Horren guztiaren gainean hausnartzeko aukera paregabea izanen dugu urte osoan, beraz probestu aukera. Erreka txikietan guztizaleak garela erranduta arestian, baina horrek ez du erra nahi erreka txikiek ez dutela lanik eskatzen. Zaindu behar dira erreka txikiak ere, mimo handiz. Errekako ura, garbi-garbi, ibaira ailegatu eta itsaso bihurtuko bada. Lana erruz egin beharko dugula alegia, konturatuko zineten, ez da? Eta horretan hasiak dira honezkero eta buru belarri gainera, Aitor Iratzoki eta Maia Lasera, Tantiru Mairu ikastolako zuzendaria eta presidentea urren ez urren. Eskuzarta handi batekin argitzak. Arratsaldeon guztioi. Tantiru Mairu ikastolako gurasoak, guraso ohiak, ikasleak, ikasle ohiak, bazkideak, erakundetako ordezkariak, gonbidatuak, herritarrak eta etorri zareten guztiak, ongi etorri. Dakizuenez, 2017 agintz urte berexe izanen da Tantiru Mairu ikastolan eta lesakan, eta baita bortziritan ere. Izan ere, Nafarro Oinez eginen dugu gure herrian. Tantiru Mairu antolatzen duen bigarrena izanen da. Eta seguro nago zuetako honitz, oroituko zaretela lehenbiziko aretaz. Naizta arrezkero 28 urte pasatu diren. 1998ko urriaren 9 izan zen, eta erabateko arrakasta lortu zuen. Orduz geroztik, 28 urte pasatu ditugu, euskaraz eziz eta euskarari eutxiz. Auzolanean, elkarlanean, familia handi bat osatu dugu, ikastolako ikasle, guraso, langile zein irakasleok. Urte hauetan guztietan, elkarlanean, gure hezkuntza proiektu propioa garatu dugu, berritzailea eta dinamikoa dena, eta gizarteen eskakizunei erantzuteko behin eta berriro egokituz joan izan dena. Prozesu dinamiko horrek eragina izan du ikastetxearen antolaketan eta espazio berriak ere sortu behar izan ditugu. Horrela, Otxogoreneak ez du gehiago ematen, ez da zabalkuntzarik onartzen ere, eta beraz, ezin ditugu, gaur egun ditugun premia guztiak ase. Ondorioz, irtenbiderik egokiena, haren ondoan eraikuntza berri bat dela egitea ikusi dugu. Bigarren eraikuntza horretan, lehenengo solairuan, aurre hezkuntzako etopa guztia joanen ditzeke, eta behikiko solairuan, jangela eta psikomorbizitate gela. Bertzalde, Otxogorenean, gaur egun garaikinean, egokitzapen txiki batzuk eginda, lehen hezkuntzako etapa osoa behar bezala eskaintzeko aukera zabalduko litzaiguke. 2017ko urriaren 15ean, Nafarro Oinez antolatuko dugu gure herrian. Eta urte osoa hartzen duen
ospakizun horretatik, lotutako baliabide etekin ekonomikoa, eraikin berria egiteko erabiliko dugu. Baina Nafarroanezen jomuga ez da dirua lortzea bakarrik. Eta beste horren bidez, hizkuntzarekin, hezkuntzarekin eta herriarekin loturiko hainbat helburu landu nahi ditugu. Alde batetik, euskararen presentzia eta garrantzia aldarrikatu nahi dugu Nafarroa osoan, eta baita hau bezalako inguru euskaldun batean ere. Erabilera sustatu eta euskaraz bizi nahi dugu. Tantiro Mairu ikastolan auzolanean segitu nahi dugu. Belaunaldi gure hezkuntza proiektua garatzen Euskal Herriko gainerako ikastolekin batean. Ikastolako partaideon ilusioak eta indarrak helburu beraren inguruan lotu nahi ditugu. Eta lesakar eta ortziritar guztiak euskara eta euskal kulturaren inguruan lotu nahi ditugu. Nafarroanezen prestakuntza bada ideia bat azpimarratu nahi duguna. Auzolana. Auzolanean sortu zen ikastola. Auzolanean finkatu eta gaur den egunean ere auzolanean kudeatzen dugu gurason eta langileon artean. Baliabide ekonomiko gutxirekin aunitz egin dugu. Gutxirekin aunitz. Auzolana gure oinarritako bat eta horretan segitu nahi dugu. Nafarroainez urtea eta eguna bera antolatzea auzolan erraldoi bada. Eta voluntariek osatutako talde handi bati esker horretan ari gara. Gaur gero, 175 pertsona ari gara lanean 15 batzordetan antolatuak. Horietatik 80 guraso dira. 40 ikasle ohiak. 13 langileak. 20 bazkideak. Eta 17 bertzelako laguntzaileak. 75 lagun inguruk izena eman dute urtean zehar laguntzeko eta Nafarroainez egunean bertan parte hartzeko. Egitan izugarri konten daude jendeak emandako erantzunarekin. Bihotz-bihotzez eskerrik asko denei. Horrez gain, eskerrak eman nahi dizkiegu bide lagun izaten ari garen laguntzaile eta babesle guztiei. Orainik ere, izena eman dezakezue, auzolan handi honetan, bai batzordeetan, zein irteeretan, zein urtean zehar antolatuko diren jarduera desberdinetarako. Bakotxak aldu zuen neurrian, zuen aletxoa jar dezakezuetan. Guztiak ongi etorriak izanen zarete. Ino, horrez gain denez da lana izanen. Jardueretako eta aipatzen diguten bezala, ibilbidean denak bideide izanen gara. Ekitaldiz betetako urtea izanen dugu. Antzina, beraz, gozatu, hunkitu, zein osnartzeko askiare izanen dugu. Guztietan parte hartzera animatu nahi zakiuztegu. Goti bekiak, desadostasunak, desprez momentuak ere izanen ditugu. Ino seguru gaude, talde lanak eta ilusioa gaienduko direla. Bikin egiten denak, bakar batek egiten duenaren balio bikoitza duelako. Talde lanari esker egiten denak, diruarekin ordaindutakoaren balio bikoitza duelako. Ilusioz eta norberak ere denbora eskainiaz antzinat egitako proiektuak balio bikoitza duelako. Gurearen, finean, herriarenaren meditasmo bihurtzen duelako. Nafarroainez 2017 ez batekin eta ez bikin. Bikin batin egin nahi dugu. Denok batin. Animo! Eskerrik asko, Amaia, eskerrik asko Aitor, eta gaur eskerrak jendea utzi eman behar zaizkio. Modu berezi-berezian aipatu nahi ditut gure belaunaldiko ikasleon gurasoak, lehendabiziko gurasoaiek. Garai gogorrak ziren,
errekako ura itsasora ailegatuko zenik ere ez zekiten. Eta halere, itxaropena izan zuten, ilusioa gainezka. Lanerako borondate itzela, elkarrekin egin eta elkarri laguntzeko prestutasuna, eta bereziki maitasun mugarik gabea. Euskera ez ezik, hori dena ere transmitu ziguten. Haze altxorra, eskerrik asko. Eta orain ere, hortxe ikusten zaituztet maiz, Kotxogorrienako atarian, edo itxaurrondoaren azpian bilobak noiz aterako. Ez duzuen meritu makala egon dizuela. Gaur ere, baten bat ikusiko dugu holtza gainean, hementxe, oraintxe bertan, materialekoek udazken egurako aurkeztuko diguten arropa soinean. Bueno, pentsatzen dut irrikitan egonen zaretela gaurko desfilea ikusteko, ez da? Gauza bakar bat eskatuko dizuet. Eskuzarka luze batez hartzea gaurko gure modeloak. Ea ba. Imagina
gaurko errekak ibairatu du bere Maria. Eskerrak eman behar dizkiogu Maritxarak familiari, Nafarroa Oinezeko denda jartzeko lokal usteagatik, Iberdingo 20 dendarako araxak, apalak emateagatik, eta orain arteko bidean modu batera dobertzera lagundu diguzuen guzi-guziei. Nola ez, gaurko desfilean modelo lanetan aritu direnei. Oroitu denda hortziran aratsalez eta larun batez egonen dela irekia. Eta aurkezpen hau prestatzen aritu diren batzordeak ere ez ditut antzi nahi, Materiala, jarduerak, ostalaritza, komunikazioa eta segurtasuna. Bertzea 10 batzorde ere badaude eta lehen aditu diozu etorri, guziek ateak zabalik dituzte laguntzeko prest dagoenarentzat. Hau izan da dena, zuek etzarete urrengoan etorriko, urrengo emanaldian erran nahi dut, ez dut uste, edo bai? Bueno, pentsatzen dut ez, baina jakin ezazuela, 6:30 bertze emanaldi bat dagoela, eta bai kanpoan pintxoa eta txokolatea salgai. Berrizten elkarri ikusiko dugu bidea, seguru naiz baietz, eskerrak haunitz etortzeagatik eta oroitu. Bikin batin, aio!